Ongi etorri, hau maite duzun herria da. Euskal Herria maite dugun guztiontzat egindako gunea, bizigaren lekuan bizigarela, han jaioak edo hemen jaiotakoak. Gune bat, Euskal Komunitate Handiaren parte sentitzen garenontzat, edo besterik gabe, apur bat ezagutzeko interesa dutenentzat. Hau da, dagoeneko gune honen 11. atala. 11. atala eta beste datu garrantzitsu bat. 2023. Urtea da. 2023. Hau azpimarratu nahi dut, esan behar dudana ondo kokatzeko, izan ere aste honetan lehen aldiz egin ahal izan da euskeraz, galego eta katalanarekin batera Espainiako Kongresuan. Bai, ia 5 hamarkada Franco hil zenetik eta orain arte ez da posible izan, nahiz eta hizkuntza ofizialak izan. Hori da Espainiako estatuak eta orain arte izan diren gobernu guztiek gaztelera esten beste hizkuntzekiko izan duten jarrera. Aurrera pausu bada bai, baina kongresuan euskaraz entzun ziren lehen hitzak Mertxe Aizpuruak esan zituenak errepikatuko ditut. Guk euskaraz bizi nahi dugu hemen Euskal Herrian. Hori da geure helburu nagusia, gaur egun ez delako posible. Lortu arte lanean jarraituko dugu euskara gure herriko hizkuntza delako eta maite dugulako. Eta ia, orain galdera bat. Ikusi duzue Priscila filma Elvisen papera egiten duena ezagutzen duzue? Jacob Elordi, Australiakoa. Wikipediak zioen espainiar jatorrikoa dela, baina Elordik elkarrizketa batean argitu du Wikipediak zioena ez dela egia. Bera euskaldunen ondorengoa dela eta beraititak ito egingo lukela jatorri espainiarra daukala jartzen duela jakiko balu. Beraz, Wikipediak zuzendu egin du akatsa sartu eta ikusiko duzue. Elkarrizketa horretan, Euskal Herriaren kokapenari buruz galdetu ziotenean, Elordik esan zuen, ezagutzen ez dutenentzat, Frantzia eta Espainiaren arteko leku txiki hori da, Euskal Herria. Ba, hori da Jakob Elordi, geure komunitateko kide bat. Bueno, hau da gaurkoz, laster arte eta bien bitartean, ondo bizi!